Ibilbidea. Iratzargailuak garaiz jo du. Beti jotzen du garaiz. Mertxeri eskatu dion mesedez aldatzeko melodia, apur bat nekatuta nagoela egunero berri txarrak ekin esnatzeaz. Ez dut ulertzen Euskal Herrian, iragan musikalean etengabe bizitzeko daukagun tema hori. Musika egiten jarraituko espalitz bezala. Talde eta estilo berriak sortuko espalira bezala. Tabernetan eta jaietan berdin gertatzen da, edo okerrago. Tira, gezurretan ari naiz. Ulertzen dut, jakina ulertzen dudala. Baina kokotaraino nago. Nik hori esateak gaizki dagoela lirudiken arren. Horma dermo ukigarria kolpe lehun batez jo, eta musika itzali da. Oraindik liluratzen nau Mertxeren ahalmenak lotan jarraitzeko. Berdin dio iratzargailua zein ozen pizten den. Bere orduan jotzen duen arte ez altxatuko. Eta gaur, ordenagailu onduan pilatuta dauzkan karpeten meta mehea ikusita, ez dut uste oso goiz izango denik. Batzuetan, altxatzean, bere gainetik kontu handiz jauzitxoa egiten dudanean, beti beranduago esnatzen den arren, paretaren kontrako oheko aldean lo egin behar duena neun naiz, aldarrikatzen duen ditxosozko klaustrofobia puntu horren kariaz, bere gainetik kontu handiz jauzitxoa egiten dudanean, atximurka egiteko gogoa sartzen zait, pixka bat astintzekoa, sukalderaino joan eta gainetik katilu bete ur botatzekoa. Baina ez du segula egiten. Laster ez du suerte hori izango, gainera. Berari tokatuko baitzaio lur zaintzea. Goizetan behintzat, nirea bezalako enplegu bat lortzen ez duen bitartean, etxetik ateratzera behartuko lukeena. Bai, badakit batzuek esaten dutela, izena zeitzeak sorte txarra ekartzen duela, oraindik hiru hilabete falta dela librantzarako, erditzea aurreratzen ez bada behintzat. Bide batez, Mertxek eta bio konpartitzen dugun kontu korronteari begiratu bat eman behar diot, Jasminari diru sarrera garaiz egin ote dioten konprobatzeko. Joan den hilean atzeratu egin ziren, zenbaki gorrietan egon ginelako egun gutxi batzuetan, eta iztilu txiki bat izan genuen. Jasminari ere bizitatxo bat egin beharko genioke noizbait, komeni da. Baina metro geltokitik urrun samar geratzen da haren blokea, maldan goregi errenterian, eta Mertxe beti da nagi etxetik ateratzeko. Batez ere autoa matxuratu eta tailerrean zinedie utzi genuenetik. Denbora gehiegi pasatzen du bere sator zuloan, baina ez diot berriro errieta egingo. Sordin zermolari bat naizela botako lidake berriro ere, eta bostaxola dio horrelako zerbait oksimoron bat dela azaltzen badiot, ikuspunto historikotik bentzen. Hoi baino lasaiago dutxatu naiz, aprobetxatuz gaurko aurreikuspenaren arabera, ur beroaren hornidura lau orduz luzatu dutela. Mikroprentsa digitala errepasatu du sukaldeko maeko pantailan, zerealak eta sofasko esne argentinarra gozaldu bitartean. Ezer berezirik ez. Ivanka Trumpen primarioetako kanpainaren inguruko ohiko iruzkin sarkastiko ez gain. Eguzki babeserako gomendioa kontuan hartu dut, eta krema egokia ipintzeaz gain, leggings luzeskak jantzi ditut, rakamotzek baino bero gehiago emango didaten arren. Arratsalderako talderik daukadan begiratu dut berriro ere pantailan, baina gauzak atzo bezala daude. Hamburgoko auzo okupatu batetik etorretako bidaiari talde hori goizean, memoriaren ibilaldi luzerako, eta ezertxo ere ez arratsalderako. Oraingoz behintzat, naiz eta itxaropena dudan, datak zeintzuk diren kontuan hartuta,
beste bat osatu ahal izango dela bostetarako. Ondo letorkiguke. Batzuetan, irtera ordurako bost minutu besterik falta ez direla abisatu izan didate, eta itxaropena da galtzen den azkenekoa. Beraz, badaezpada taperra baskariarekin prestatu, gourmet entzalada pixka bat besterik ez, poltsakoa, gazta zatitxo batzuekin eta ondo gatzospindua, ez daukat gehiagorako astirik. Mertxek loseko jarraitzen duela ziurtatu, hobe agur musurik ez ematea, zaratak ez du iratzartzen, baina kontaktu fizikoa bai, eta ez du esnaldi ona izaten alakoetan. Eta metrorantz abiatu naiz. Minutu gutxiren buruan, Zarako geltokia jaitsi naiz. Azken aldi honetan bezala, arazoak izan ditut eskumuturreko txiparekin. Eta trantzitu kontrolekoek, hasiera batean, ez didate kanpora irteten utzi. Erdigunerako baimenduta ez nagoelakoan. Txiparen akats bat dela azaldu behar izan diet berriz ere segurtasunekoei. Tamalez gaurkoak berriak dira. Edo ez zaizkit ezagunak egin behintzat. Ez da ni haiei ere. DBEa kobratzen dudala, ados, baina hori behin-behinekoa dela, soilik aurreko hilabetean soldatarekin ez nintzelako gutxienekora iritsi. Eta edo nola ere, lan baimena daukadala erdigunean ibiltzeko. Behin eta berriro pasatu didate laserra eskumuturraren gainetik, baina alferrik izan da. Eta azkenean, ordenagailura jo behar izan dute. Igarotzen utzi didate, beharrik. Osakidetzatik lehen bai lehen buelta bat emateko aholkatzearekin batera. Hori dela eta, osta-osta heldu naiz hitzordura, kontxan. Han daude alemanak jada, guztiak prakamotzetan. Erredura ederrak egingo dituzte gaur. Tira, haien arazoa da. Eta Aitzol, nire ugazaba, albo batean, kamionetatik baiose gueiak eta gainontzeko trepetak deskargatzen. Azkenekoak jaizten laguntzen diot. Berandu iritsi zara, esan dit bere tonu ospinduenarekin. Alferrik azalpenak ematen astea, nire irribarrerik gozoena eskaini diot, eta trasteak lurrean ipintzen amaitu dugu. Itzordua egin dugu ondarretan, ibilaldiaren amaierarako, eta tamala, oraindik arratsalderako talderik ez dela osatu berretxerik. Gero arrapaladan egin du alde, izuna jar ez diezaioten. Amabiko taldea da, oso adin ezberdinetako kidez osatua. Agurtu ditut, eta buru babesak banatu dizkiet. Lehenengo konprobatu dugu ia barruko mikroek eta entzungailuek ondo funtzionatzen duten. Berehala ahaztuko ditudan izenak galdetzeko probestu dut. Eta baita errealitate handituko betaurrekoak ere. Gero, proba txiki bat egin dugu baiosegueiekin, Kixote eta Sancho Panzaren estatuaren inguruan. Baina zorionez, ibilgailuak oso intuituak dira eta ez dut azalpen handiegirik eman behar izan. Gainera, esango nuke batek baino gehiagok esperientzia daukala tramankulu hauekin. Bitartean, mentalki errepasatu dut memoriaren B-B ibilbidea. Lehenengo udaletxe albora eramango ditut, bala zuloen arrastoak dauden aldera, eta garaibateko kasinoan gotortutako matxinatuen aurkako Indar Errepublikazaleen erasoa aitzaki hartuta, Gerra Zibilaren inguruko azalpen orokor bat emango die. Gero, konstituzioen parantzara joko dugu, eta han, errealitatea handituko betaurrekoen laguntzaz, Ramon Saizar Vitoria idazlearen 100 metro novela kanonikoko etako ekintzailearen iesaren berreiraikuntza egin dugu. Liburuaren ingelesezko bertsioa deskargatzeko aukera izango dute, gehigarri bat entrukean. Ikatz kalera abiatuko gara ondoren, eta han, errealitate handituaren laguntza soro bat, K.
kale borroka delakoaren giroa oroituko dugu. Eta pintxo batzu dastatzeko aukera izango dugu, Herriko Tabernaren erreplikan, jatorrizkoaren ezkerretara kokatua zenbait metrotara. Gero, Abuztuaren 31 kaletik pasatzean, Armada Espainiar, ingeles eta frantses imperialisten erreketa eta arpilatze episodioa labur gogoratu ostean, bulebarrera joko dugu. Eta ezker abertzalearen hainbeste manifestazioaren ibilbidea kontrako norabidean berreginez, Artzain Onaren katedralaren aurrean geldialdi bat egingo dugu, eta euskal presoen aldeko kontzentrazioak irudikatuko ditugu atzera betaurrekoen laguntzaz. Ondoren, aldapetatik igo, eta lakumbre jauregiraino joango gara, Lasa eta Zabalaren tortura eta hilketa gogora ekartzeko. Pablo Maloren aspaldiko filmaren irudiak lagun. Eta azkenik, Kontxako pasealekuan zehar ibili ondoren, Euskaldunon egunkariaren itxeraren aurkako manifestazio erraldoiaren irudi virtual batzuk sartuko ditugu tarte horretan. Antiguara bideratuko gara, Txilardegi etaren fundatzaile eta idazlearen jotetxaren aurrean, Guardia Zibilaren kuartela ere izandakoa, geldialdi bat egingo dugu, eta ibilaldia Hondarretako kartzela zegoen puntuan amaituko dugu. Hasierako Gerra Zibilaren inguruko azalpenak gogora ekarriz, zirkulua iztu. Ibilaldia arazorik gabe hasi dugu. Bapateko itzulgailuak aski ondo funtzionatu du itxura batean, eta 1936ko altxaldiaren inguruko azalpenak ematen ari naizela, ez dut hamburgotarren aurpegietan keinu bereziki arrarorik sumatu. Ez da horrela izan ordea, 100 metroren ingurukoa aletzen aritu naizenean. Baina neurri batean normala da. Atzerrian ez baita oso ezaguna ez da Izar Vitoria, are zirkulo euskaltzale alternatiboetan. Baina hala ere, azalpenaren erdian, asko jakin batek esku altxatu du eta galdetu du, edo, hobeto esanda, adierazi du, berak nonbait irakurri zuela, Izar Vitoriak, bela horrekin, violentziaren alzarikakotasunaz mintzatu nahi zuela. Ez zegoela inola ere bere asmoetan etaren gorazarre bat egitea. Ni, pazientzia handiz, gareko testu inguruaz hitz egin diot. Frankismoaz, nobelaren bahiketa polizialaz, argitaratzean haren inguruan mamitu zen kapital simboliko guztiaz. Ez dakit konbentzitu dudan, esango nuke ezetz. Baina, ondoren gertatu denerako abizutzat hartu beharko nukeen. Ikatz kalera gure baiosekueekin iristean, errepresioaz eta kaleko erresistentziaz hitz egiten azkin atzaienean, galderak, eteteak eta iruzkin kritikoak, trantzizioa eta Espainiar demokraziaren bide zailu zait bat uzkeien bat, asko ugaritu direlako. Norbaitek, nire profesionaltasuna zalantzan jarri du. Eta irmo erantzun behar izan diot, jakina naizela historian graduatua. Eta ikasketa kulturaletan master bat daukadala gainera. Baina, orduan, bururatu zait, agian nahaztu naizela eta Hamburgoko auzo okupatuko taldea ez dela gaur etortzekoa, bihar baizik. Eta galdetu diedanean, konfirmatu didate, haiek ez direla Hamburgokoak. Schleswig-Holsteinekoak baizik, atzo iritsi zirela gurutzuntzi batean, Pasaiako portuan, bizpairu egun ainguratuta egon gurean. Lurrak irentzi nazala. Kaixo, arratsaldean. Ni lehenengo zati honetan galdetuko dizkizut antologia honi buruzko edo antologia honetako ipuiei buruzko galdera zehatzagoak eta bigarren zatian zure literaturari buruzko gauza zabalagoak.
Iban Zaldua oso idazle oparoa da, ipuin asko eta asko idatzi ditu, banaka irakurtzekoak, baina bueno, badaude hildo batzuk, zeharkatzen dutenak, bueno, zure ipuin gitza, torretik iruditzen nahi oso antologagarria zarela, ba, gai batzun inguruan, edo ba, genero batzun inguruan, zientzia fikzioa, edo, baina antologia honi buruz hitz egiteko, antologia hau egiteko irizpidea kronologikoagoa ematen du, hortaz gain, zeirizpide erabili dituzu edo dituzue. Vale. Bueno, eskarrik asko etortzeagatik. Galderak prestatu gabe dakartzagu eta nabarituko da, zein oso txarra naiz zuzenean, ikusiko dezuen bezala. Bueno, lehenengo galderari dagokionean, neurri batean argitaletxeak ezarritako baldintza batzuen menpe edo aukeratu dira hemen dauden sei ipuiak, ez? Argitaletxeak jarri zuen nola baiteko markoa zen azkeneko hiru liburuek osatu behar zuten, azkeneko hiru liburuetatik etorri behar zirela ipuinak, eta hori etxe dira hau, ez idazten ari dela idazten duen idazlea, Miñones inoiz ez, eta azkeneko pasaren urtekoa sekula kontatu beharren izkizun gauzak ez. Eta behin marko hori ezarrita, pues, ontzen proposamen bat argitaletxearen aldetik, eta nik egin nuen kontraproposamen bat, eta beste kontraproposamen bat etorri zen argitaletxetik, eta azkenean ba hori, pixka bat guritzak eta horren ondorio izango litzateke pixka bat zera ez... bueno, bilduma osatzen duten sei ipuinek, ez. Orduan, hor batez ere aukeratzeko alde batetik momentuan zeintzuk iruditzen zitzaizkidan, no, sei ipuinekin nengoen gustorago alde batetik, ez. Eta ero bestetik zuk esan dezun bezala nahi nun pixka bat hori, alik eta alderdi gehien agertzea, ez. Orduan, bueno, lehenengo liburua, ez, idazten ari dela, idazten duen idazlea da literaturari buruzko literatura, osea, ipuinak, eta hor, batez ere, bueno, Kafkaren itzultzailea izango litzateke, horren isla nagusia, da oso oso ipuin metafikzionala, nola baita esateko. Gero dago Oreka, gehiago, ez dela horren metafikzionala zentzu batean, baizik, eta gehiago reflexionatzen duela, ba, bueno, idazleek, kasunetan, zutabegileek egiten duten lanari buruz, eta lan hori zein faltsua izan daiteken batzuetan, ez, baina, bueno, ja gehiago realismora edo hurbiltzen naiz alde horretatik, orduan, Kafkaren itzultzailea izango litzateke bestalde oso ipuin fantastikoa eta oso realista, orduan, nahi nun pixkatu Oreka hori bilatu. Gero nahi nituen pare bat ipuin gauzari buruz, zinbestekoa iruditzen zitzaidan, bueno, ana irakurtzen ari dena da. Hoietako bat, eta bestea, horretan bai egon ginen gehiago aritz eta bai egon diskutitzen zein izan zitekeen bestea, eta bueno, azkenean hiru kontzertu joan da. Eta horrek ere dauka beste gauza bat niri ere gustatzen zaidana, eta da musikaren kontua ez, pop musikaren kontua ez. Eta gero, bueno, onartu behar dut adibidez zera, ez, beste bi ipuinei dagokienean, bueno, bat, zera, ies egindakoak niretzako dela, hori, berriro ere, bueno, eguneroko errealismoaren inguruko ipuin bat, eta ordea, pues, ama, ba, gehiago, bueno, interpretazio baten arabera fantastikoa, ez. Eta gero, neukan gogoan ere, ba, Moriartikoek horrekin egin dut eta labur metrai bat eta egiritzen zitzaidan, ipuin horregi ere. Noan behar zitzaio la pixka bat, aprobetsatu behar zela pixka bat, parte publizitari, ez. Zure ipuinak irakurrita, askotan etortze zaizun goza da, nola bururatu zaio gizon honi hau, ematen dituzun bueltak eta bueltak eman gabe ere, irakurtzen nahi zenean, ba, deskribapenak eta bar, orduan eskatuko dizut, asko eskatziaz ba, ez dugu deskubrituko gauzak nola bururatzen zaizkizun, baino zure sorkuntza prozesuari buruzko pistaren matematia
Albaldin bada, ba, antologiako adibidez Kafkaren itzultzailea ipuina, nola kontatu gabe igual dena, nola izan zen sorkuntza prozesurik? Bueno, Kafkaren itzultzailearen kasuan oso oso arrunta da, ez? Bueno, izan ere gaur egun beharko nintzateke Gasteizen irakurle kluba, Gasteizko irakurle kluba aurkezten, justu, en fin, agendak ez dite eman eta azkenean virtualki egongo naizan, en fin, ez nahiko nuke Star Trekeko makina baten bitartez, baina azkenean bideo baten bitartez egongo naiz. Eta bueno, ekartzen dut hau izpidera, ez bakarrik barkamena eskatzeko Gasteiztarrei ez naizelakoan egongo hemen nagoelako. Baizik eta bueno, pues hori da adibidez, ipuin hori da irakurle klubaren ondorio bat, ez? Hau da, nik idatzi nuen garaian, ipini nuen Kafkaren lehenengo ipuinak daude literatura unibertsaleko bilduman itzulita euskerara, ba, iruditu zitzaidan oso aukera ona, ez? Kafkaren gana berriro itzultzeko, ez aspaldiko parte, sekulako sorpresa hartu nuen, zeren, ba, bueno, ez, Kafka da irakurketa bat egin nuena, amazazpi, oso nera bezaroan, gero noizan behin itzultzen zera, baina, eta itzuli nintzen, ba, ja, berrogeita asko urterekin, eta liluratuta geratu nintzen berriro ere ez, eta, bueno, baina da, en fin, ez, hartu zen erabakia literatura unibertsalean izan zen argitaratzea bakarrik bizitzan argitaratu intzituen ipuinak, ez hau da inolako manipulaziorik gabe eta atera intziren bezala ez. Eta bueno, nik daukadan estrategia hurbiltzeko ipuinetara, bueno, ze liburuetara, zera, irakurle klubean jartzen dituan ipuinetara da, en fin, murgiltze oso bat egitea obran, ez? Egon nintzen irakurtzen Kafkari buruz, biografiak, kartak, eta, bueno, en fin, kasik ezinbestekoa izan zen, hortik gero ateratzea ez zerbait, ez? Eta zerbait hori izan zen, ba, bueno, ez, imaginatzea Kafkak benetan hori bere eriotza antzestu izan balu, eta hori Palestinara bizitzera joan izan balitz, hori, ja, betziun da hogeiko, hogeita marreko hamarkadan zer gertatuko zen, ez, eta, bueno, pues, baina, bueno, da, fin, hor dauden zitak, eta, dena da, benetakoa, ez, alde horretatik, ez, naiz eta gero egiten bide fantastik. Hon, kaso horretan da, oso, klasikoa, hori, irakurketak eragindako, ez, imaginazioaren, hori, ez, berotze bat, ez, nola baita esateko, ez. Eta, bueno, beste kasu batzuetan beste kontu bat zut daude, ez, evidenteki, ez, ba, ibilbidearen kasuan, hori, irakurtzen ari zaren ipuñaren kasuan, pues argi dago hor, niretzako, hori, errelatoen arteko batailaren kontua da, baina gero gurutzatu egiten dela beste alde batetik, hori, ez, gizartean ikusten ditudan beste kontu batzuekin eta ero kontu kotidianoekin, osea orain irakurtzen ari delako bat, claro, burura etorri zaidana da, en fin, claro, zenbat amorru ematen didan Ameliak nire Andreak ze ondo egiten duen lo, eta nik zer zein gaizki egiten dudan lo, ez esate baterako, ez, orduan hori hor dago, ez esate baterako, ez. Orduan, azkenean da, bai, leku ezberdinetatik mugitzen diren gauzak, ez. Naiz eta hemen esate dizuan bezala, ba. Nire agian helburu nagusia da, nolabait politikoa, ez, hau da, hausnarketa politiko bat egitea, gaur egun errelatoaren batailarekin daukagun gora berekin. Baina nik horri fikziozko ezurdura bat aurkitzen ez diodan arte ez dut idazten, ez, hau da, enaiz jartzen Paco Aristi bezala, ba, hori ez, igandeko artikulu bat idazten soflama batekin, ez zait ateratzen hori. Zure ipuin askotan eta antologiakoetan ere bai bitan behintzat ies egindakoak eta familiarekiko edo familia harremanekiko kezka azaltzen da, eta
Eta kezka diot, normalean familia ez delako la oso babesunetzat edo asaltzen, nahiko era konfliktiboan edo gatazkatxuan edo kuxutxuan iruditatzen ez delako familia. Bueno, es igual ana mal agua ni pasa tu barco genio que hemen un micrófono riguroso hitze iteko ni gusten nahiko antzera ikusten ditugu gauza batzuk baina bueno da Tolstoik esaten zuen en fin es familia sobietu guztiak dira frantzekoak eta en fin interesgarriak direnak besteak dira orduan pues bueno esan nahi dut. A ver, joder, es que familiaren alde honak ikusteko badukagu telebistako publizitatea, esan nahi dut, nik horrekin nahikoa daukat. Ez, orduan, beste alde honak ditu, nik ez dut ukatzen, ez, osea, baina gehiago goratzen ez txarrez, normalki, gaur bereziki, beste gauza batzuen bati, baina, bueno, en fin, eta... Literaturari ematen diozun funtzioan barruan dago, esan deserosotasuna bilatzea igual familia ziruditu harren hain deserosoa berez, baina igual literatura. Edo bai, Bai, bueno, ez dakit hori, ez? Uste Foster Wallaceek esaten zuela, ez? Literaturaren funtzioa dela, en fin, ez? Eroso dagoena deseroso sentieraztea eta nervioso dagoena lasaitzea, ez? Ba, bueno, kasu honetan lehenengo parteari dagokion funtzio izango litzateke, ez? Familiak gauza oso nahi dauzka, baina gero badauzka beste batzuk neri kartzela bat gogora azten dizkidateenak, ez? Eta alde horretatik iruditzen zaite, ba, bueno, horiek direla literatur gai, ez? Nagusiak, ez? Besteak parte honak nahiago ditut esperimentatu eta ez irakurri. Bai, gaina iesak egindakoak ipuinean eta orekan ere bai egin batean edo badagolako maskaren joku bat jendeak badirudi ez dala dirudiena, ozen hori ematen du literatura desen maskaratzeko tresna moduan ere erabiltzen dezula. Familiako jendeak ere ez da dirudiena zure ipuinetan. Familiarekin gertatzen den gauzetako bat da adibidez suposatzen dela seme-alabak maite behar ditugula inkondizionalki, ez? Eta ni iritsi naiz konklusio batera da ezetz. Ni kondizioak jarri nahi ditu dala horretan, ez? Haiek nerekin jartzen duten bezala, ez? Orduan, nahi kontraste hori, eta efektivamente, gainera erakusten dezun aurpegia, eta erakutsi behar dezuna, ez? Bestela gizartea desegingo litzateke, pues, da, perfektoa, ez? Orduan, bai, eta desestalik, karo, bai, bueno, nik... Gero nik uste dut ere dagoela oso lotuta ez bakarri literaturarekin, bezik eta ipuingintzarekin, ez? Hau da, en fin, ez? Eta hor ni oso pigliaren aldekoa naiz, ez oso ezaguna da bere koazioa, ez? Ba, en fin, ipuin batek bi historia kontatzen ditua eta be, ez? Orduan, ba, bueno, ez? Pero ja, nola manejatzen dituzun, paraleloan dikoa zen bi historia horiek, bat bukaeran azalerazten dezun, ez dezun inoiz azaleratzen, baina horazpian dago zerbait egosten, pues bueno, egia da, ipuin bakoitzarekin erabiltzen dezun teknika, ez? Baina bai, nik uste dut ipuinak zerbait be alde bat estali behar duela eta batzuetan azalerazi, ez? Eta bueno, bai. Gero, aurreatu ez pixkat izanian zehatzen, baina gatazka da zure ipuinetan oso presente dagoen beste gai bat. Antologia honetan bi ipuinetan baita ere, eta batez ere orain Ana Morales irakurtzen nahi da ipui hortan, errelatuen kontua. Eta batez ere, eta ezakit, hortako ipuinak edo fikzioa baliotsua iruditzen zaizun, azpimarratzen dezula ematen du, errelatuak ezin dudula bakarra izan, baizik asko, bai, nik
Nikor pluralidadean sinisten dut, baina ez dut uste beste irtenbiderik dagoenik, ez? Hau da, nik alde batetik pentsatzen dut hori historialari bezala, ez? Hiritar bezala, ez? Hiritaron izan nahiko duken, hiritar ejemplarra izan nahiko duken norbait bezala, pues bai, lortu beharko genukela nola baiteko konsenso minimo bat, ez? Banik zer dakit, ez? En fin, ez? Jonan Fernandez eta egiten dituen gauza hauek eta jo que se, ez, alako ez aman komuneko hori ez relato bat deno konpartituko beharko genukena berriro ez errepikatzeko gertatu zaigun guzti eta ba, ez. Eta sinistu dezaket egun optimista daukadanean oso gutxi direnak horrelako ba, zerbaitetara iritsi gaitezkela, ez. Eta gero begiratzen duzu, kar, historialarien, ez, gero begiratzen duzu atzera, eta, fin, lehenengo gerra karlista, ez da konpontzen. Berri, bigarren gerra karlista ez da konpontzen, gerra zibil bat ez da konpontzen. Azkeneko asuntoa, eta horrein gaude, osea, optimistak izan gaitezke eta pentsatu hori konponduko dela, aurreko hiru alditan ez badugu konpondu, osea, pues, ojalá, ez? Orduan, bitartean, nik uste, eta batez ere literatura zari garela, ez? Osea, ez nahi dut, iruditzen zait, errelato zibilari dagokionean esfortzu bat egin beharko genukela, hori aurreko hiru aldietatik ikasi beharko genukela, baina literaturan hori errelato bakarra egon daitekeela inposatzea, ez, ba, ez dut esan, ez. Ba, ematen duen bezala batzutan, ez, Arambururen ingurutik etorri den mezua hori izan dela, iruditzen zait absurdoa eta alde horretatik, ba, bueno, ba, nik hori ez relatoen pluraltasunaren alde egiten dut argiki. Gaina literaturak balio izaten du, ez? Narrazio kolektibo hori nabardura jartzeko edo relato individualagoak edo jartzeko. Gero, musika ere azaltzen da liburu osoa daukazu, baina horren inguruko bai, ipuinekin egina. Eta hemen badago ipuin bat, zaila dana esaten zer da, liburuan protagonista, gaia potoloa da musikaz gain. Baina musika ez da saltzen normalia, nola banda sonora huts bat bezala, edo identitatea eratzen duen zerbait bezala da. Testu ingurua ematen du zerbait, bizitzakin oso kiribilkatu dagoen zerbait da musika zure ipuinena eta baita ipuin honetan ere. Bai, nik... bueno, ez dakit lortzen dut, ez niretzako oso importante da nire bizitzan... bueno, konsumitzaile bezala, ez? Eta hain da importantea zen, nire helburua musikaren inguruko ipuinak idazten jodanean da hain zuzen ere, ez izatea soinu banda hutsa, ez izatea atzean dagoen gauza bat, baizik eta ba, ondo esan dezun bezala ba, bizitzan ondo inberikatutako zerbait, eta hori agian egoistaki hor egiten ari naiz ni autofikzio gehien, ez autofikzioa borrotatzen dudan arren, ez hain zuzen ere musikaren agerpen horretan agertuko nintzateke ni gehien, ez? Ez zerbaiten bitartez, eh? Gaina zerbait ez dudana hanik ni ez naiz gai musika egiteko, osea, en fin, gustatuko litzai da rock and roll star bat izatea seguru asko, frustrazio hori horratzean egongo da, baina, bueno, ikastolan kendu zidaten gogoa betirako txistua irakatsi, irakasten saiatu zidatenean, ez? Ai, orduan, ez dakit, alde horretatik saiatzen naiz esangura izan dezan guztia, ez? Eta ipuin horretan hiru kontzertuetan en fin, lehenengo ipuinak King Crimsonen lehenengo, ipuinaren lehenengo parteak King Crimsonei buruz izateak bueno, badu esan nahi neurri batean historikoa, baina zehortik abiatu nintzen ipuina eraikitzerakoan, eta orduan hori da agian kasualena nola baita esateko, edo, fin, ez testu inguru historiak egin zer ikusia daukan gehiago,
Baina bigarren taldea ubi jutsu izatea eta hirugarren amana, sagradazio hori niretzako musikaren historian bera egitea suposatzen duena, ba, propio bilatuta dago dudarik gabe. Ni, ja, talentako... Ba, sorgun jarraituko dugu ipuñarekin. Beraz, lurrak ientziko alma. Bizkor improvisatu behar izan dut. Dauden puntutik, memoriaren A5 ibilbidearen aldaera batekin lotura eginez. Zorionez, programa virtuala egokitzea ez da berezikin ekeza izan. Eta duela 4 egun antzeko saioa egin nuenez, badakoseko batzuekin, nahiko fresko daukat oraindik. Kontua da, Ikatz kaletik irtetea eta bestela bezala, Lazepara bideratzea taldea. Gregorio Ordoñez zinegotzia tiroz hil zuten lekura. Eta bertan burutzea, azalpenaren ostean, pintxo dastaketa. Jarraian, bulebarrera jo eta han, errealitatean ditua saliatuz, bizitariak kale borroka garaiko italdeen txikizioez ohartaraztea. Horretarako oso egokia izaten da txanodun batzuek udal autobusa bortizkeria sustu eta zu ematen dioten irude errekreazioa. Gero, Artzain Onaren katedralaren ondoan, Fernando Mujika sozialistaren hilketa irudikatuko dugu. Eta Amarako auzorantz hurbilduz, Topoaren geltokia zegoen lekuan, Begoña Urros txikiaren heriotzaren berri emango diet, eta katentatuan eragindako aurreneko biktima, 1960-an, kontzignan eskutatutako bomba baten estandaren ondorioz. Atentatuen oroit lekuei dagokienez, horrekin amaituko dudala uste dut. Lagin nahikoa izan daitekeela, Donostian terrorismoak eragindako 1985 hildakoen geografia zabalegia laburtzeko. Ondoren, bestelako leku emblematikoak bisitatzea geratuko litzaiguke. Udaletxe aurreko biktimen oroitarria, bidean geratzen zaizkigun Fernando Arambururen Patria eleberriko esenatoki pare bat, liburuaren alemanezko itzulpena deskargatzeko aukera izango dute, gehigarri bat ordainduzkero. Edo bukatzeko, ziurrenik Basterretxearen Bakearen usoa. Oso erabilgarria, Gesto por la Pazek antolatzen zituen kontzentrazio isilak irudikatzeko, eta baita Ezker Abertzaleak horrelakoen aurrean egiten zituen kontramanifestazioak ere. Adibidez, Jose Maria Aldaiaren bahiketaren eta Laso Urdinaren auziaren inguruan gertatu zirenak. Naiz eta orain eskultura ezagoen bere jatorrizko lekuan, Sauezen baizik. Horre, bide batez, aitzoli deitu behar dio dala gogorarazten dit. Itzordua ara aldatzeko, ondarretaraino alferrik joan ez dadin materialaren bide. Arazorik gabe egin dugu erdi improvisatutako ibilbidea. Ez dut uste alemaniarrak aldaketaz gehiegi ohartu direnik ere. Guztiek zorion du naute, eta bi, eskupeko eta guzti eman didate. Nire irribarrerik ez dienarekin eskertu diedan zerbait. Aitzol berandu iritsi da itzordura. Ez dakit nire mezua gara iziazu ez duelako izan den, edo gargo izekoaz mendekatzeko beren modu infantila. Kontua da, Sagueseko parkinean basterregon naizela, bai osegueiekin eta kaskoekin, azkenean aitzol haien bila etortzera makurtu den arte. Bide batez, ideiarik ez dauka oraindik arratsaldean talderik osatu ahal izango den. Bizpairu informazio eskaera jaso dituela, baina ezer finkorik ez. Ez du uste sortea izango dugunik. Baina ez dago sekula jakiterik, gehitu du. Beraz, hemendik gelditzen bazara. Zurriolako ondartzara jaitsi naiz, nire entzaladarekin eta erosi dudan lata bat Coca-Cola zerorekin. Eguzkia odeien artean eskutatu dela aprobetxatuz. Zuzlarien
Alegin gehienetan alferrikakoei tarteka begira egin dut bastari legea. Urrengoan, piperrauz gutxiago bota beharko nioke entzaladari. Erdilo geratu naiz ondar beroaren gainean, eta ziestatik esnatu naizenean, sakelakoan konprobatu dut, beldur nintzen bezala, ez dela arratsalerako talderik sortu. Mertxeri deitu diot orduan, jakiteko ia ze moduz pasatu duen eguna, eta galdetzeko ia animatzen den Jasminari bisita egitera, intxaurrondoko geltokian egon naitekela beraren zain. Agian gaurkoan, bai sentitu ala izango ditugula lurren ostikadatxoa Jasminaren zabelean, baina ezin izan dut konbentzitu. Hasieran aitzakiekin aritu zait, berandu dela horretarako eta agian ez dugula Jasmina topatuko. Beti etxean dagoela erantzun diot, sekula ez duela bizitak hartzeko arazorik ipintzen. Eta ondoren, oraindik lan asko daukala burutzeko, ez dio sinetzi. Hobeto beste egunen batean. Ez dut eztabaidatu nahi izan berarekin. Une batez, errenteriara neu bakarre joan nintekela bururatu zai, baina azkenean, ideia baztertu eta zarako metro geltokiran zuzendu ditut nire pausua. Sakelakoari beste begira bat bota eta ziurtatu dut bihar goizeko taldea, zalantzarik gabe, Hamburgokoa izango dela. Tira, nahiko fresko daukat oraindik haiekin egin asmo nuena, eta gaurko azken orduko ez dut asunik gabe ibilial izango naiz behintzat. Ez da gutxi. Arratsaldean bigarren talde bat eratuko balitz, eguna bere bilduko nuke. Eskerrik asko. Normalean zuri puñetan lantzen dituzun gaiak, edo bueno, izaten dira gai aipatu dituzu oso potoloak, sustrai oso sakonekin, historialari moduan oso luz azalduko zenituzken gaiak dira, baina ipuiaren aldeko apustu egiten duzu, ia beti eta ipui motxak. Nola esplikatzen duzu kontraste hori? Edo aukera hori da. Gai potoloen eta oso potoloa sustrai emango lukete orrialde asko idazteko, gainazu ze oso persona analitikoa dena, baina fikziora jotzen dezunean aukeratzen duzu genero motzena edo ez duzu novela potoloa egiten zaizu ja egokiena. Segura asko alpere bat nahizetako, nagusiki, ansioso bat naiz. Eta orduan nahi ditut zera, ez? Eta gero, bueno, historia ekonomikoa ikasi dut, orduan, ekonomistatik zerbait izango dut tartean, gutxi, beste batzuek baino gutxiago. Baina, esan nahi dut, ansioso bat naiz. Orduan nahi dut alik eta emaitza indartsuenak alik eta baliabide gutxienekin, ez? Nik ez dakit ere autu bat den, ez, ipuñaren azkenean nire bizitzan, baizik eta alabear bat, ez, nola baita esateko, ez, hau da. Eta eske, nire, hori, pentsatzen dut idazten hasi nintzen garaian, institutuan idazten hasi nintzenean eta hor, bueno, talde literario bat osatu genuen, klasiko batzuek eta bueno, horrelako gauzak egiten genituen, ez, eta esan egite nire kidek oso argi zeukaten novelak egin nahi zituztela. Nik sekula nuen izan novela bat idazteko holako gogo berezirik, ez. Hau da, eta inoiz esplikatu dut, baina nik uste daukala zer ikusirik hori garai hartan konsumitzen nuen literaturarekin edo azpiliteraturarekin, subliteraturarekin zela zintzak bizio eta non ipuin asko irakurri nuen eta bilduma asko eta egin ezberdinenak eta bat ez eta orduan jo, niri eta gero hortik
en fin, ez, institutoko irakarle kultzatuta zen gara gutzi, zaborra hau irakurtzeari eta hasi irakurtzen literatura serioa, baina, pasatu zidatena zen, ziren, hori Benedetti zen, Borges zen, Cortázar, eta ziren ipuñak ere, bai, ez, eta bueno, Calvino, o sea, en fin, ez, eta, hor geratu nintzen, igual hori, geratu nintzen, naiz ataskatuta, ez zera, horretan nola baita esateko ez. Hau da, niretzako literarioki gauzei buruz pentsatzeko modua, ipuña, oza, naturala ezer ez da naturala mundu honetan, ipuña da ez, eta gero, egia esan, iruditzen zen, disiplina bezala zergat, segurasko ondo datorki dara, ze orain konprobatzen ari zeate, ez, hau da, de natural, bat-bat eskalakoa naiz, hau da, jotzen dut gehiegi luzatzera. Niri ipuñak ezartzen didana da disiplina bat, mozteko ja, duna, en fin, kaiate ja. Ez orduan hori da pixkat ipuñak nigan. Moztu behar izaten duzu? Moztu behar izaten duzu, idazten duzu? Bueno, behin bukatuta, ez dut, normalen ez dut jotzen gehitzera, baizik eta moztera. Ez gai egiz, ja, egia esan nik uste dut ipuñak berak, oza, nola baita horretara noa, ez? Baina egia da azkenezko, bai, azkeneko bihurtu hauetan, ari nahi zela, hoi baino luzexago idazten, pixka preokupatuta nago, segurazko ja, zera, zartzaroaren zantzuak dira, eta bai, hori, gaina hori batzutan enkargoak egiten dizkidate, 5.000 karaktere eta, hostia, 6.000 ekin aurkitzen naiz, ez. Ego, zeiten dezu, ez, osea, dago kasuetan, moztu, baina, en fin, da, tamain hori daukalako, ez. Osea, baina dena den beti dira, ikuste ez, osea, 5.000-tik 6.000, osea, beti dira motzak, baina niretzako, nire tamainan barruan luzea. Ikusten ari naiz azken aldionetan, orduan ez dakit ja disiplina galtzen ari naizen. Baina bai, egitekotan zerbait moztu, ez. Eta gero, hori, normalean gaina Andreari pasatzen baden behizkio dela nire lehenengo irakurlea, eta, en fin, ez humilazio, sesio, saio bat egiten degunean ipuñaren inguruan, ba, batzutan parrafoak joaten dira ere hor, en fin, haukendu, ez. Bai, osea, bai. Hombre, nik uste dut ipuñak idazteak entzea dela bat ez ere. Osea, eta gaina iruditzen zait, bueno, irakurlearen ganako nola baiteko begirunea adierazten duela mozteak ez eren. Ni naiz iritzikoa irakurleari lan egiten utzi bartzaiola, pixka bat irakurketan. Gero nahi, atentzia maten dian gaza, baina, bueno, igual oso gaza naturala da, baina, zupeti, bueno, niaren literatura eta horren kontrako zea da badakazu, baina, gero iritzei zure pertsonaiak zure oso gertukoak izaten diala, esan ez, zure, normalean zure klase sozialekoak edo txuriak, gizonak ez, emakumeak ere badoe, baina, bueno, etxala jartzen, ez dakit, Palestinako ez dakit zerren azalean edo oso pobrea, bueno, izaten diala, edo, ez zure antzekoak alde hortatik, askotan ikasketa azkat, ez da gizu. Edo, familiak izan daitezke ez zureak, baina, bueno, zure bizi lagunenak, edo, hori konstientea da, autokonstiente bada, edo da ingur natural atratzen zaizun gozua, bueno, natural, ez da gizu. Hombre, nik bai, baserri giroan ipinitako gutxi dauzkat, ipuin gutxi dauzkat, hori egia, oi alume eta ez, alko gauzak ez dut ez. Ez, haber, nik sinisten dut dokumentazioan, ez, nola baita esateko, hau da, iruditzen zait, oinarri bat eduki behar dutela hor, nahiz eta ipuinak izugarri fantastikoak izan, izan behar dutela oinarri errealen bat, ez? Eta hor dut nik uste dut naturala dela ikotzea inguruan
ikusten dudan horretara, ez hori da inmediatoena delako alde batetik eta hobekien ezagutzen dudan testu ingurua delako, ez. Orduan nik horrekin lotuko nuke batez ere zera, ez, giro sozialari eta maila sozialaren inguruko hori berdintasun edo errepikapen horiek, hain zuzen ere, ez. Baina hori esan da ere, gehituko nuke, badagola asmo konstiente bat fikzioa egiteko eta niatik ateratzeko, ez. Hau, lanentzako literatura ez dauka zentzu gehiagirik nian gehiago murgiltzeko baldin bada, ez. Berdin, ja nahikoa nekatutan nagoelako nitik, ez, eta hor dutzeko literatura da besteen gana urbiltzeko modu bat zentzu horretan, ez. Baina aldi berian ez du bile, zure literatura nahiko kritikoa da, hor zure oso inguruan autokritika forma bada, esan ez, zure ingurua kritikatzen nahizea hor duen denbora guztian, esan ez. Bai. Eta nire buru izako nuke askotan ere ez hor agertzen, fin. Nire alderik txarrenetako batzuk agertzen dira batzutan ez, o garatu daitezken alde batzuk nola baitezkeko ez, osea. Bai, horrek bere arriskuak dauzka, ez, baina bueno, hori da, ez esaten dutena, etzaitez sekula eskondu idazle batekin, ez, osea. Badakizu non bukatuko den mierda guztia inguruko, ez bukatuko du, osea, modu baten edo bestean. Ez nire uste saiatzen ezala disimulatzen bastante, hori, ez, ekiditeko zerak, ez. Hori ikasi nuen aspaldi, euskarazko bigarren, ez, lehenengo, ipuin liburuarekin. Gogatzen ez hor bat zegoen, ipuin bat, ertzaina, deitzen zena, izan zen, idatzi nuen, nolan lehenengoetarik gauzari buruz, eta egatxaldizkarian atera zioten, nire oso pozik nengoen, zezen euskera zorgitatzen nuen, praktikamente lehenengoetariko gauza, eta egatxen, ez, eta orduan iruditzen zitzaidan, idazlen elkartea gauza ondia zela, gaur egun jazkete, hori sinisten, por supuesto, baina, bueno, orduan oso arro eta oso pozik nengoen, eta ipuin horretan badago pertsonai bat, hori, aekako euskaltegi bateko zeran, ez? Asamblada batean, hain zuzen ere, bertan ertzainak ikastearen kontra, eta salako movida bat antolatzen duena, asambladan, eta bar, eta oinarritu nintzen, gara hartan ninen bilen talde antimilitaristako kide baten, pertsonalidadean, nola bete esateko, ez. Eta ni, bueno, idatzi nun, eta argitaratu bezain pronto, joan nintzen, zera, ez, egantz aldizkariaren zenbakiarekin, bere txeta eta utzi nion buzoia, zire, josu, arro nengoen. Ez zidean hitz egin urrengo hiru urtetan, ozera, zena ere, horren ondoren, nahi. Horain ulertzen du, baina ni, nengoen super arro, ozera, lortutako erretratua ekin, ez? Orduzkero azten nabil pixka bat kontu gehiago, saiatzen ez disimulatzen gehiago edo eskomunikatzen zuzenean jendeari, ba, bueno, en fin, ez? Gogoratu nahi zela beraiekin, ez? Baina, bueno, nik uste denok egiten dagoela hori, ez? Budi aleneko aditu horri buruzko estenak eta pelikulak, inkluso, ez? Bai, parasito batzuk edo. Gero zure ipuinetan oso kritikoa iruditzu pertsonaiekin, edo ez da pertsonaia da oso eredugarria, baina aldi berrian sentsazioa ematen dit, ez da patua, baina badaudela, oso pertsonaiak ez du ematen beraien erabakiak hartzeko oso gai dianik, edo daudela, baleude bezala struktura batzuk edo gauza batzuk, horietan eramaten gaituztenak, eta bueno, erabakiak hartu ditzakegula hemendik honea, baina beste guztiak ies egiten digula edo hori zure ipui gehienetan iruditzen zen. Ez que bizitza horrelakoa da, zozien da, eta
Bueno, igual da materialista de materialismo historikoan sinisten jarraitzen dudalako, no badaude estruktura batzuk eta joder, hortik, vale, naiz izango Asimoven psikohistoria bezala, ja badakizula zer gertatuko den, osea mekanismo guztiak eta ja etorkizuna nolabait hori aurre ikusteko gai izango ginatekeela mundu era bat matematiko batean, ez? En fin, ez algoritmo guztiak kontrolatuta, baina bai, nik uste dut daukagun margena, osea alde batetik daukagun margena txikia dela eta bestetik oso zoroak irala, oroak, ez hau da. Eta, bueno, en fin, ez, tragedia gareko guztia horretan oinarrituta dago. Ez dago patuari ies egiterik, ez, eta ies egiten saiatzen zenean, orduan betetzen duzu patua, ez. Bueno, ez nahi zezera asmatzen ari, nik uste dut alde horretatik nahiko, nahiko klasikoa nahi zera, ez, bai, gustatuko litzanak, bueno, igual horregatik gustatzen zitezkidan gaztetan eta jarraitzen dut. Osa, superheroien komikiak eta jarraitzen dute hori Marveleko pelikultara joaten inutilki, ez? Ba, esperantza ematen didate, ba, ian gauzak aldatu daitezkela borondate hutsarekin, baina gero itzultzen naiz Marvelez den mundura eta, en fin, ipuño hauek ateratzen zaizkit. Bai, zure literatura hori, ez da ala oso balsamiko alde hortatik, ez ditu belako, ez dakit, ezek eta ezkirmen nuri behar esatezun, bet masaje atzek, ba, literaturak izan behar du, labiskat masaje atzeko, ez dakitzer, ez diguzu esaten, bueno, saiatzen bagea lortuko ditugu lagantzak, eta holako ezer, baina bueno, ordainetan igual, da, zure literaturak dauka umore asko, ui, ironia, baina, ematen du ironia hori dala biskat etxipenetik sortutakoa, ez? Esaten egin janan hilduan, gauza batzun kontziente izateak, sortzen duen etxipenan kontrako aukera bakar moduan iaia literaturakin batean, ba. Bueno, nik ironia alde horretatik ulertzen dut humorearen aldaera bat bezala, ez? Eta, bueno, hori ere... Nera Andreak esaten dit, bueno, etzera daia baina graziosoa zera, ez? Osa, gauza ezberdin hori dira, ez? Eta gira da, ni oso bizon tristea naiz, beti izan naiz neko tipo tristea, ez. Ordu nik uste dut humorea dela gizon tristeen eta emakume tristeen komikotasuna, nola baita esateko, ez. Eta ironia hankor, paper handia jokatzen duela, hain zuzen ere, ez. Orduan, bueno, pues da, bai, munduari aurre egiteko modu etxi bat, esango nuke, ez, erabiltzen dudana, ez. Beti ere kontutan hartuta gauza bat, eta da, hori Jon Alonsok esaten zuen, eta nik uste neko arrazoia daukala, ez. Hau da, humorea, azuk asmo izan dezakezu humorea egiteko, egile bezala. Baina humorearen benetako jabea, humorearen, humorea gauzatuko duena, irakurlea da, osea, eta hortik ekiboko guztia, ez, alde horretatik, hala, zuri super grazioso, iruditzen zaizun ipuin bat, hori, ez dio ni puta grazia egiten hartzaileari, eta aldrebez. Eta, bueno, nahi, adibidez, ibilbidea, bueno, osea, niri etorri zaiz, jo, ze grazioso, ze ona, ze humore hori, eta niri ipuin hori iruditzen zaiz hipertristea, esate baterako, osea, de bueno, pues vale, o sea, esan nahi dut, ez, eta, bueno, alako ekibokoak daude, esango nuke, etengabe, ez, horrepan ere, Inigo Astizek ere beste ipuin bat ere, zitzaiola supergrazioso, ba, ezertarako, ez, ba, niretzako hori ez da, egin beharko nuke antologia bat nire humorezko ipuinena, ba, ez nuke hori aukatuko, ez, o sea, eta segurazko ingo manu autapen hori, pues, aterako leitzeak diguru bat oso jende gutxi dituko leitzeakena graziosoa, baina, bueno, da, Kafkari buruz ere esaten zen, ez, ba, metamorfosia agotxu goran irakurtzen zuenean, barrez lehertu egiten zela, tipoa. Osea, berarentzako literatura komikoa zen, itxura aldaketa, ez, metamorfosia. Bale.
Igual batzutan zure realismoaren kontundentea parrain behar dugula, zure estela. Azken aldin, adibidez, bueno, azkeneko galdera ja. Beñatxa Arazolari ere bere, bueno, zuri askotan entzun dizu, baina Beñati ere azken aldean bere novela orkestan izala, eta Aider Rodriguez bere garaian. Entzun diet, hola, gogoa do, fikzioa aldarrikatzeko. Bapatian fikzioa den aldarrikapen bat, tapir aldera horren inguruan, zezu bere fikzioa aldarrikatzen dezun etako bat, bat zerraeti da aldarrikagarria, eta bestia, zerraetik orain dago, behar hau, edo ikusten dute idazlek ateratzen dian ean beren fikziozko liburuak aurkeztea, teorian, suposatzen dugu, fikzioa diala, zergatik behar dute, ez edo sentitzen dute beharra da dezue, aldarrikatzeko fikzioa. Bueno, lehenik eta nik uste, honik behintzat eta segurasko haiek ere bai, aldarrikatzen dugu, aldarrikatzen dut, autopropaganda egiteko, zabaka, produktu bat saltzen ari zera, eta orduan, esplikatu behar dezu, ba, en fin, ez, kolon edo ikesan dela honen, ez, orduan, evidentemente, ez, ba, fikzioa guai dela, ez. Eta gero, iruditzen zait, ja seria hor jarrita, balagoela, eta ez da gaur egon gauza bat, nik uste, azkeneko, hogeita mar urtetan gertatu dela mendebaldeko munduan halako neke bat fikzioarekiko eta halako aldarrikapen bat hori ez errealitatearena edo errealitatea islatzen omen duten formatuena ez de la biografia, de la historia, de la reportajea, de la vida y liburua, de la halako kontuetan, eta ez bakarrik literaturan, esango nuke baita telebistan dokumentalaren, o zineman dokumentalaren azkundearekin, eta halako kontuetan, ez hau da. Desprestigio bat fikzioarena, ba, agian bizitza bete zaigula ko asko fikzioz, ez bitartean, ez hau da, fikzioak lehen zeukan asko zere txoko nolabait mugatuagoa eta de repente pues invaditu gintuen, ez, ba, telebistatik, zinematik, ez dakit, en fin, novela popularretik eta bar, komikitik eta halako neke bat izango balitz bezala zer gertatzen da neke horri erantzun zaiola niretzako askotan, ba bueno, ez literarioki oso pobrea den diren baliabide batzuekin, ez? Realitate, reality showaren, ez nola baiteko, ka, reality show, eta telebistan bezala, reality showak benetan realitatea islatzen dute reality show, ez dut uste, hain zuzen ere, ez? Orduan nik uste dut, nola bait, fikzioak duen izan dezakeen paperaren reivindikazioa bat doela olatu horren kontra, ez? Eta bueno, da, nik asko errepikatu dut hau, ez? Baina bueno, eta hau Zaizar Vitoriaren kontu bat da ere edo berari lapurtu egiten diot, baina hori, ez? Nik ez dakit, orain nire irakurri dut miren nagornea beren azkeneko ipuin liburua, eta jo, errealidadean, oza, autofikzioa da eta errealidadean oso errotuta, egongo da, baina nik gauza batzuk ez ditut sinisten, hain zuzen ere, saiatzen ari delako errealitatea kontatzen. Eta hor, Zaizar Vitoriak esaten zuena, ba, batzutan, asko zer zintzoagoa zera zure buruarekin fikzio baten pantalla ipinita aurrean, ezen ez errealitatea beti ere aldatzen duguna ez kontatzen saiatzen baldin bagera, bueno, hori Toni Morrisonek esaten zuen, galdetzen zioten hori buruz hain zuzen ere ez fikzioaren desprestigioaz eta biografiaren igoeraz eta berak esaten zuen, ezken eretzat biografiak ere fikzioak dira. Eta orduan, berak ez benetako fikzioa da, benetan aldarrikatu egin behar duguna, ze hor gehiago gustitzen gera, ez benetako, oza, biografian, autobiografian baino, ez? Da, bueno, en fin, hori izan balitzateke bizitzen.
Bueno, pixka gaiztaketia, baina irakurren izun elkarrezketaren batean irakurret hildo hortan itxaropen pixka bat sortzen zizutela telesailek. Baina ez dakit telesailek. Telesailek zer? Itxaropen pixka sortzen zizutela. Fikzioaren, bueno, papera berreskutu, baina ez dakit bain, ez dagoen kontrako buelta bat. Irakurtzen nahiz, gero eta gehiago kezka ere, telesailen errol gutxiago irakurtzen ote dan literatura, edo itxaropen horrekin segitzen duzu, edo... Ya, orain nago telesailen kontra, ez dira, irakurriko zenen azkeneko. Ez, bueno, en fin. Ja, bueno, ni nahiko belitan naiz. Eta, orduan, zerbaiten alde baldin badago joera orokorra, nire joera da kontra jartzea, en fin, izorratzea gatik, nagusik. Hai. Telesailen kasuan ez nago preokupatzen fikzioaren erabilerak. Baizik eta horren sakontasun ezak. Orain, momentu honetan, ez? Eta jakinda, por supuesto, eta hori, ez? Gutxiago irakurtzearen, diot, zehazken finean, esaten nuena nire artikula, jode, ordezkatuko balu Harold Robinson eta Kenneth Reverten irakurketak, zera telesailek, pues ondo, baina ego, en fin, kentzen baldin behizute, hori, Flaubert eta Tolstoi irakurtzetik, horri ja preokupatzen nago gehiago. Baina, bueno, en fin. Ez dut jarraituko zen anamalagonek gaizki begiratzen nago, eta orduan... dela nire aholkularia bide bat ez telesailak ikusteko, nik bere aholkua jarraitzen ditut etengabe. Zuen txanda, venga. Oso ona flibak bide bat ez.